Primeran fe bat. 112, ezkutuko plazerak. Zer da ezkutuan egitea gustuko duzun hori, baina sekula aitortuko etzenukeena? Hori da, beste bat horietako bat izaten da, musika lotxagarri xamarra edo publikoki onartzea zaila egiten denean, ezta? Hau da, beti daukagu denok gustoko kanta edo talde bat, baino behar bada jende aurrean esatea gustatzen zaigula lotxa ematen diguna. Ze badirudi hemen ere, kanporan ere melomano ezela geratu behar garela, eta lotxa ematen digula, adibidez, nei hemen entzuten ari garen bezala, New Kids on the Block, garai bateko lehenengo boy band horietako bat, bueno, hori aitortzea gustatzen zaidala, beti aipatzen ditugu talde oso onak, ez da itoiz, goazen aipatzea, anari, goazen, holako da, baina gero badaude batzuk, ez dakit, baten bati regotoia gustatuko zaio, baina esatea, kosta egiten zaiona, ez da? Hemen badakizu, aitzindari izan zela, beti esaten dugu, onintzaen beita, bere garaian, inork horrelako gauzarik esaten etzuenean, berak lasai asko aitortzen zuen, ez dakizen Rocío Jurado edo Isabel Pantoja maite zituela. Rocío Jurado, bai, Rocío Jurado zalea da, eta bai aitortzen du, eta aldarrikatzen du gainera, beraz, bejondeiola baita ere. Karo, gaur egun ere badirudi horrelako janari ez osasuntxua kakotxartean jartzen badeu hori ere pekatua dela, ez da orduan, etxerako uzten dugula. Musikari gagozkiolarik, hemen entzule batek dio, niri Rick Astley gustatzen zitzaidan, eta orain ere gustora entzuten dut Rick Astley. Neire bai, asko gustatzen, eta hemen berdina gertatzen da. Hau da, inork ez du ikusten telezaborra, inork ez du ikusten, inork ez du aitortzen ikusten duenik, horrelako mota honetako saiorik, baino gero audientzietan, urtzi urkizuk esaten duen bezala, izugarrizko xerra eramaten du. Beste bate dio, nik ispilu aurrean hitz egiten dut, eta gainera Julio Iglesias maite dut, asko gustatzen zait. Ze kombinazio polilla. Eta gainera pentsatzen dut, hitz egiteaz gain, Julio Iglesias bezala abesten egongo dela ispiluaren aurrean ere. Julio balitz bezala, hori. Beraz, ze polita hori. Beste batek dio hemen, idoiak telebistan ezkongaien soinekoak erakusten dituen saioa ikusten du, eta nik ikusten dut Etxeberriak aukeratzeko telebista katea. Beste plazer izugarri bat ispilu aurrean jarri eta dantza egitea, adibidez, kanta honekin, adibidez, ez? Shawn Mendes eta Camila Cabellorekin oso modan egon zen. Eta hau, bueno, nork ez du, noiz baita egin. Etxean jarri, ispilu horrean eta dantza egin, ez da? Eta hor, zu sentitzen zara bideoklipeko protagonista. Eta hor ematen dituzu zure onenak. Ematen dituzu zure onenak, eta pentsatzen duzu, norbaitek horrela ikusiko banino, ze lotxa, ez da? Ze lotxa, baina zu disfrutatu egiten duzu. Bai. Gero, hau, aitortu behar dut, noizean behin, baina, bueno, egin izan dudala, ez da? Adibidez, ezagunen sare sozialak kuskusiatu. Bale. Bueno, esatia, hau, zertan ibiliko da, ez da? Eta pixka bat sartzen zea, edo Facebooken, edo Twitterren, aber zertaz da bilen, eta, bueno, hori ere egin izan dut, ez detukatuko.